artean, opa ditzagun Araban azken 10 urteotan lan munduan euskararen alde egin duen urratsak. Gure artean egiten du euskara. Gainera, enpresa familiarra da, baina baditu 4 langile. Eta beraiekin, hasieratik euskaraz. Gero praktiketara etortzen, bidaltzen dizkiguten ikasleak. Esaten dugu, hemen ikasiko dituzu 2 gauza, bat mekanika eta beste euskara. 15 urte hauetan ere pizkanaka, bai areto osoa, aretoko langileak, eta baita ere publikoa ikusi dugu pizkanaka, euskarara hurbiltzen, baina egia da ere Gasteizko hiri bat bezalako batean, ez dakit, arnasgune gehiago behar ditugu igual, horrelako ekipamendu handiagoak, presentzia handiagoarekin euskara daukatenak helburu handi bat bezalakoak. Berez ni enpresan 10 urte daramatzat, baina heldu nintzenean ja oinarri batzuk zituzten eta horrekin aurrera jarraitu dugu. Beti hobetzen saiatzen, oraindik gauza asko ere hobetu aldirela jakinda ere, baina aitorpen bat besterik gabe. Oso polita izan da, euskara zabaltzea, batez ere Araban inguruan ez da erraza. Gure entitatea llegatzen den jendea, 60 baino gehiago atzerritarra da. Orduan, hortik zail samarra da orain, hori ez. Baina, dena den, jendea hurbiltzen da eta nahi duenean euskaraz egin nahi dute, zerbitzu guztiak euskaraz egin daiteke. Euskararekiko elkarrek berezko lotura dauka, bai euskararekin, kulturarekin, gure konpromesua aspaldi hasi zen eta jarraituko du hor, sari honekin, sari honi esker, baina gurea propio uste dugun den egin behar batei erantzunez edo. Orduan, gaurkoa ongi etorria, eskertua, hasiera puntu bat ere, bihartik aurrera lanian jarraitzeko.